Eduki onenaren sariarekin, irabazleak Eusko Jaurlaritzako euskara sustatzeko zuzendari den Estibaliz Alkortaren eskutik jasoko du garaikurra. Kategoria honetan finalistak hauek dira. Anboto astekaria, martxoak 31 monografikoarekin, Geuria hilebetekaria, trena agertu dugunean izeneko lanarekin, eta Karkara hilebetekaria, Ura bai martxa izeneko lanarekin. Ikus dezagun zein izan da irabazlea. Azalari ez ezik, mamiari ere erreparatu behar zaio komunikabide batean noski. Kategoria honetan ere, epaimaiak gorriak ikusi ditu erabakia hartzeko. Hala ere, gaiaren lanketa sakon, mamitsu eta anitza kontuan hartuta, informazioa, iritziak eta ikerketa ere ondo uztartuz, ikuspegi politikoa ere txertatzeko hartutako adoreagatik, iritzi, belaunaldi eta sexu aniztasuna zaintzeko alegin argiagatik eta lanak tokiko esparrutik kanpo ere duen interesagatik, Tokikom sarien epaimaiak erabaki du, 2017ko edukirik onenaren saria, Anboto astekariak aurkeztutako martxoak 31 monografikoari ematea. Bueno, eskerrik asko, ilusio handiagaz hartu dugu sari hau, handago gure lantaldea. Eta, bueno, zer esan monografiko horren inguruan. Batzutan gure lanean, gustuko gauzak idazten ditugu, beste batzutan esain gustukak, eta hau, mimo handiz prestatutako monografikoa izan zen. Egia esan, gugandik oso gertu zegoen gai bat, maila nazionalean landu zena, eta guk pentsatu genuen, gu tokikoak izan da, ikutu berezi bat ematea merezi zuela martxoaren 31ak, eta horregatik alegin berezi egin genuen monografiko hori egiterakoan, eta eskertzekoa da, orain saria jasotzea, eta hemendik aldarrikatzea kazetariok egiten dugun lana, lan ederra dela, eta eskerrik asko, danori.